Kaixo Joseba, gaur Getarian gaude eta ni astillero nagusia naiz, Pello. Erakutsiko dizu gure jatetxea, nire anaiarekin batera eramaten duguna, astillero. Hau garai batean astilleroa zen. Hemen txalupak egite ziren, barkuan. Hasi zen nire aitona Eusebio. Eta oso famoso zen bere traineruak Kontxoko bandera erabazitutelako. Eta hortik aurrera egin zuten kendu, porque kamioinak eta gero handiago zegoen, ez dela kamioin bat lurrera eroriko zen. Eta hortik aurrera, uraita hasi zen jatetxeekin goiko aldian. Eta gu, nik eta nahiak, bigarren generazioa egin dugu, eta orain Gorka eta Maria kontabilidadean segitzen dugu hirugarren generazioan. Itxasu bertan daukagu eta bertako mainelakin araia hartzen dugu eta aparte gure itxasora asko juten gara. Txipiroita edo lupita edo sarbota o lo que sea. Gure bizipoza itxasua da. Lehenbizi itxasua, gero Andria eta gero Lana. Betitigan ni eta anaia. Gure jatetxean bertako araia ematen dugu albaldin bada. Bisigua, sapua, rodabailua, lengua, itxaskabrak eta baita ere mariskua. Bogabantiak, langosta, zigalak, nahi desuna. Eta gure bezeroak gehiena dira, hemen ingurukoak gehiena. Orain momentu batean ere zemiekin utziko dizuet eta berak egin duzu parte reder bat, beran nahi duna. Kaixo, nik Gorka naiz, Peion semia eta aita goizen harrapatuko lupia dau, ia 7 kilokoa. Fresko gira da oaindikan jateko, behar ditu egun batzuk kamaran, baina bueno, hau seguruna lagun artean o familian jango dugu. Errezetakin hasiko geha, prepatuko dugu musu martin bat, ezautzen da baita ere Kaio de San Pedro arraia bezala, gatz pixka botako dugu hasieran, eta geho parrian daun bitartian hidratatuko dugu etxe bakoitzean erabiltzen den sekretua da, pixka ospina, ardua, limoia, hori bakoitzan guztua eta olio. Eta geho bukatuko vinagre pixkat eta refritua. Refritua izango baratzuria, olio nasketa girasol eta olibana eta gindila batzu. Eta parrian jarri horretik gatza botako dio, bi aldetatik, eta tripa motako dugu, eta buruan barrutik pixka. Sartuko dugu, bere parrillatxuan, eta hau ja, listo hau, parrian jartzeko. Bueno, saiatzen geha aldan neurrian hemengo arrantzaleekin da hemen inguruko arrainekin lan egiten. Musu Martin hau da, justu, pasaiatik ekarri berria. Eta bilatu behar da aldan neurrian bere puntua. Betire gu saiatzeka arraia pixkat gutxio egiten, da gero nola refritoa botatzen digun, refrito horrekin bukatzen. Musu Martina da arrai bat pixka berezia, gogor xamarra da, baina era berean fina. Batez, gomendatuko nion, ezurrak eta arraia txupatzea ustez egin jendeari, buru handia daka, eta gero ezur ugari batez ere ertzetan, da orduan ez da oso arrai garbia jateko. Buelta emango diogu, eta besteik gabe, leheno esan dako, alino horrekin hidratatuko dugu, pixkat ez lehortzeko arraia. Noain utziko dugu beste atletikan tonalidade antzeko bat edo hartzen. Arraia listo dago, eman dio kolore pixkat eta alde guztietatikan. Burua arraia iola indarrik ingabe puskatzen denean, gutxora ere inda dago. Ateako dugu, oain irekiko dugu, ezurrai jarraitu eta bildurri gabe buelta eman. Tripa inguruak pixka garbitu, vinagre pixka botatuko dugu, refritoa listo dugu, eta bota ingo dugu, eta oain berriz botako dugu pixkat ligatu, eta berriz arraia gainetik botako dugu. Bueno, Joseba, hemen dekau Musu Martina, espero gustatu izana, bai zuri eta ikuslia, eta ongitorriak izango zazte, hemen Getaira, astillero horretegira. Eskerrik asko, eta hemen ez bada ikusiko geha, itxasuan arrantzan. Agur! Agur, Joseba, eta ikusleok, eskerrik asko!